Honen helburua izango da osziladore harmonikoaren Hamiltondarren autofuntzioak ateratzeko erabilgaiak izango diren sortze eta deuseztatze eragileak definitzea izango da. Bueno, lehenengo eta gure helburu nagusia izango da Hamiltondarren osziladore harmonikoaren Hamiltondarren autofuntzioak ateratzea. Beste era batean egingo dugu. Lehenengo jarri dezagun zein den osziladore harmonikan daukagun Hamiltondarren adierazpena, energia zinetikoa gehi bat biren m omega karratu bider x karratu. Bueno, hauxe dugu energia Hamiltondarra. Bueno, izatez ja, ebatzi dugu, badakigu zeintzuk diren Hamiltondarren autofuntzioak, baina hementxe beste ikuspuntu bat erabiliko dugu, definituko dugu eragile berri batzuk, eta eragi horiek naiz eta hasieran hau egiteko era oso abstraktua izan eta printzipioz ematen duen zailagoa edo jarraitzeko zailagoa dala, honek badauka itzelesko abantailak eragile berri horren algebrarekin lotutako ondorioak ondo aprobetxatzen baditugu. Eta erratuta ez banago, hau ebasteko, Hamiltondar hau ebasteko era modu berri hau Diracek egin zuen ja aspalditxo batean. Bueno, lehenengo eta behin, halako Hamiltondarra ikusten badugu, hementxe badauka halako karratuen forma dauka, ez? Halako A karratu, gehi ba karratu, B karratu izango bagenu bezala. Eta hoxe badakigu beste era honetan adier dezakegula A gehi IB bider A ken IB. Bi faktore hauen bitartez faktorizatu dezakegu A karratu gehi B karratu hori. Bueno, idei honen atzetik, Diracek ondorengo bi eragile berriak proposatu zuen definitzea. A eragile bat, X eta P-rekin lotuta dagoena, honen atzean dagoen idei hori jarraituz, bai? Eta hoxe dugu M omega zati bi H barra X gehi I zati M omega bider P eragilea. Bueno, ikusten duzuenez eragile hau ez da hermitikoa, X eta P bai, baina hementxe faktore honengatik ez da hermitikoa, eta honi dagokion adjuntoa ondorengoa dugu. Adjuntoen propietateak erabiltzen baditugu, faktoreak ez daukate inolako eraginik, Xen adjuntoa X bera dugu, baina hementxakatzen den faktore honen adjuntoa da honen komplexu konjukatua. Beraz, hauxe dugu. Lehenengo eta bakarrik esatea, hementxakatzen den M omega karratu jartzea da K hori jartzeren beste erabat, ez? Ze gora ezazue, omega hori dala erro K zati M. Ordan jar dezakegu edo bat biren KX karratu edo bat biren M omega karratu X karratu. Kontutan izan da, omegak karekin duen erlazioa hau dala. Bueno, bueltatu gaitezke gure bi eragi hauetara. Ordan bi eragi hauek definituko ditugu. Claro, zer esanik ez, hementsa dagoen X eta P bi eragi horiekin dago erlazionatuta. Jarriko ditugu erlazio horiek. Adibidez egiten badugu batura, ja zuzenean ateratzen dugu X. Eta kendura egiten badugu, P-rei dagokion adierazpena. Eta X bera dugu erro H barra bi M omega A gehi A plus eragilea. Eta P-rekin gauza bera da minus I H barra M omega zati biren erroa A ken A plus. Bueno, halako eragil berriak ditugunean interesante izaten da, aztertzea zein den eragil berri horiei lotutako trukatzaileak, ez? Badakizu, aztertzeko ea posiblea den, eragile diferenten arteko autofuntzioak artetzea, eta gero manejatu behar ditugunean, eragileak manejatu behar ditugunean, ea trukakorrak diren edo ez diren,
aztertzea hori oso lagungarria dugu. Bueno, azter ezagun beraz, zein den A eta A plusen arteko trukatzaileak. Bueno, ametxe trukatzaile diferenteak agertzen dira, esate baterako, lehenengo eta behin. Aztertu ezagun zein den A eta haren arteko trukatzailea. Bueno, A eta haren arteko trukatzailea, bueno, ikus dezakegu, baina hau zuzenean badakigu 0 izan behar dela, ez? A eragilea berarekin trukakorra izan behar da. Baina, azter ezagun zein den A eta A plusen arteko trukatzailea. Hau kasunetan ja berdinak ez direnez, ordan ja ez dute zertan eta berdinak izan behar. Ez da, ordan horretarako, egingo dugu garapena, aprobetxatuko dugu horretarako zein den trukatzaileen arteko propietateak, aterako dugu faktorea kanpora, m omega bi h barra, eta barruan, geratzen zaizkigunak dira azpena da x gehi i m omega p x ken i m omega peren arteko trukatzailea. Claro, hau egiterakoan, x trukakorra da x-ekin, p trukakorra izango dugu perekin, orduan garapen horretatik bakarrik agertzen zaizkigu x eta peren arteko trukatzaileak. Orduan hori egiten badugu m omega zati bi h barra, eta mentxe barruan daukagu, hau honekin trukatzaile aztertzerakoan im omega p eta x-en arteko trukatzailea, geratzen zaigu, eta gero geratuko zaigu x eta beste honekin, hau da, minus i m omega x eta perekin. Badakigu x eta p arteko trukatzailea hau IH barra dugula, hau aldiz minus IH barra dugula, eta beraz, honen arabera, hementxe geratzen zaiguna da m omega zati bi h barra, eta barruan geratzen zaiguna da, bi hauek berdinak geratzen zaizkigu, eta geratzen zaiguna da bi aldiz h barra m omega. Beraz, bat geratzen zaigu. Hau da interesantea eta apuntatzeko dugun erlazioa. A eta A plus trukakorrak direla, baina gero bai A eta A plusen arteko trukatzailea bat dugula. Hau da, ondo gordetzeko dugun erlazio bat, ze eragile hauek manejatzen ditugunean, hau erabiliko dugu behin eta berriro. Beraz, azpimagarria dugu hau. Bueno, ja definituta ditugu, bi eragile, baina hau zertarako. Egin duguna da, hementxe dagoen adierazpen hause, idei honekin definitutako bi eragile hauek, orduan, gure helburua da, hementxe dagoen Hamilton darra, adieraztea bi eragile hauen funtzioan. Ea, era horretan, bi zatitan edo banatu egin dezakegun Hamilton dar hori. Orduan, zer egingo dugu? Ondoren egingo duguna izango da Hamilton darra adierazpen honetan, peren ordez, egingo duguna izango da adierazpen hause jarri, eta x-on ordez, hementxeakoan adierazpena aplikatu. X-en ordez, adierazpen hause jarri, eta beraz, izango dugu Hamilton dar osoa, bai A eta A plusen arteko, funtzioan izango dugu, eta hauen arteko biderkaurak izango ditugu. Beraz, hasiko gara, utziko dugu hemen, ikusteko zein den X eta Pren arteko erlazioak, eta hasiko gara Hamilton daren adierazpen. Orduan, lehenengo daukaguna da, Hamilton dara dugu, zati bi m, P karratu. Beraz, egin behar dugu guzti honen karratu. Guzti honen karratu egiterakoan, hemen agertzen zaigu, minus bat, honen karratua, h barra m omega zati bi, eta hau, gero, honen karratua izango dugu. Guzti horren karratua egiterakoan, kontuz egin behar dugu, ze
A eta A plus ez dira trukakorrak, beraz, honen karratua ez da A karratu gehi A plus karratu gehi minus, barkatu, bi aldiz A plus, ez da hori, ezin dugu hori jarri. Ze horretarako ezinbestekoa da A eta A plus trukakorrak izatea, bai? Ordan egin behar duguna da hau bider hori, eta hori bider hori egiten badugu, da A karratu, hori bai, gehi A plus karratu, ere, eta gero, daukagu minus A plus, eta minus A plus A. Osondo. Beraz, hori da P karratu zati bi emeri dagokionez. Eta gero daukagu bestaldetik, egin behar dugu, daukagu X karratu hori dagokiona, bat biren M omega karratu, bider honen karratua, berriro faktorea, kanpora doana, H barra bm omega, eta berriro egin behar dugu honen karratua. Honen karratuare, lehen aipatu dugunaren berdina, A karratu, A plus karratu, gehi A plus, gehi A plus A. Oson. Bueno, ja badaukagu, Hamiltondarren adierazpena, ordan pixka bat hause txukonduko dugu, hementxe daukagun hori txukonduko dugu, dana gora eramango dugu, eta oraintxe egingo duguna izango da hori pixka bat txukundu. Lehenko txukuntzen badugu, hemen ikusten dugu M hause beste M honekin joaten zaigula, beraz hementik eratzen zaigula minus H barra omega zati lau, eta hori dago biderkatzen, hementxe barruan daukagun guztia. A karratu, gehi, A plus karratu, minus A plus, minus A plus A. Gero, egiten badugu guztionen biderkadura, berriro hemen M eta M simplifikatzen dira, karratu beste honekin joaten zaigu, beraz, geratzen zaigu plus, H barra omega zati lau, eta berriro hemen geratzen zaigu A karratu, A plus karratu, gehi A plus, gehi A plus A. Bueno, hemen, kontuz hemen negatiboa dugula, hemen positiboa, beraz hemen zaigun A karratu eta A plus karratu, beste bi ekarpen hauekin joaten zaigu, eta hemen, beraz, geratzen zaigu bi aldiz gauza bera geratzen zaigu. Ordan hori da berdin, H barra omega zati bi, dana positiboa jarriko dugu, A plus, gehi A plus A. Beraz, hau da geratzen zaigun adierazpena, eta izatez egin dezakeguna, da hause pizka bat gero jarri txukunago jarri, eta horretarako erabil dezakegu, bi hauek trukakorrak ez direnez, hau beste honen berdina ez denez, erabil dezakegu hemen ateratako trukatzailea, hortxe daukaguna, zera dugu? A eta A plusen arteko trukatzailea, hori da azken finean da A plus, minus A plus A. Eta hori dugu berdin, bat. Beraz, hemetik askatzen badugu A plus askatzen badugu, ateratzen zaigu bat gehi A plus A. Doan, zer egingo dugu? Egingo dugu ordezkatuko dugu A plus hori A plus haren funtzioan. Hori egiten badugu, hemen txadukaguna da H barra omega zati bi, eta A plus honen ordez jarriko dugu bat gehi A plus A. Hemen dagoenen berdina, beraz daukagu bi aldiz A plus A. Bueno, beraz, hemen txadukaguna bestera batean jarrita, daukagu, ja azkenean, ja daukagun Hamiltondarren adierazpena, ja esan dezakigu dela, hemekoa bestera batean jarrita, H barra omega, bi simplifikatzen dira, biderkatzen dago, A plus A gehi bat bire. Hau da, daukagun Hamiltondarren adierazpena, A eta A plusen funtzioan. Eta, bueno, ikusten duzuenez, ez dugu lortu bi faktoretan separatzea Hamiltondarrea, ze hortaz gain agertzen zaigu beste konstante bat, baina konstante bat da. Eta konstante horrek ez du inolako garrantzirik izango.
Orduan, garrantzia, energiarako bai badauka bere, baina honen autofuntzioa, Hamiltondaren autofuntzioak eta horiek ateratzeko, ez da oztopo handirik izango. Ez? Orduan, bai lortu nolabait gure hasierako helburua bi faktoreetan separatzea eragile berri horiek erabiliz. Eta orduan, oraintxe geratzen zaiguna da, ea nola aprobetxatzen dugun hori ezaugarri hori, faktoretan separatu egin ahal izan dugula Hamiltondarra, hortik ateratzeko eragile honen bitartez, eragile hauek daukaten propietate horiek, propietate batzuk erabiliz, zeintzuk diren Hamiltondarren autofuntzioak eta autobaliak. Eta horretarako, esate baterako, hasiko gara, eragile berri bat definituko dugun eragile izango da N eragilea, eta hori izango da A plus A, eta ikusten duzuenez, claro, A plus N eragile horren autofuntzioak, ja baita izango dira Hamiltondarren autofuntzioak, ezta? Eta orduan, gure urrengo erronko izango da aprobetxatzea eragile horrek hauek daukaten propietateak, beste modu batean, nahiz eta hasieran askoz ere abstraktuagoa izan, gero askoz ere aprobetxagarria izango dugu modu hau, Hamilton autofuntzioak ateratzeko modu hau, helburu honekin, ez? Hamiltonen autofuntzioak ateratzeko.